Bale. Bai, entzuten da, ez da? Bai. Bale, gaur improvisatuz aurkeztuko dut, pixkat naturalidadean izenean, eta ikusteko niren neska naturala naizela, eta gauzak naturalik ditutela, eta oain aktore improvisatzaileak eta badaude, eta hola ingoet. Bale, ongi, bai. Mirari, esan egia, ez duzule zer prestatu, improvisatzen ere ikasi egin behar da. Tori gidoia, ikasi, errepasatu eta hasi grabatzen. Gogoratu, gonbidatua Egoitza Aizpuru, aktore improvisatzailea. Aste honetako hitzetik hortzeran, Egoitza Aizpuru, aktore improvisatzailea elkarrizketatu. Aste honetako hitzetik hortzeran, Egoitza Aizpuru elkarrizketatu dugu. Pegatzailea ere irantzerako. Pegatzailea irantzerako. Aste honetako hitzetik hortzeran, Egoitza Aizpuru. Grabatzen, 5, 4, 3... Gaurko programan Egoitza Aizpuru aktore improvisatzailea elkarrizketatuko dugu. Antzerki improvisatuaren zirrikituak ezagutuko ditugu berarekin. Eta bide batez, egoitzen gai jartzaile garaiak ere gogoratuko ditugu. Astero bezala, 2 bertso saiotako bertsoaldiak eskainiko dizkizuegu. Hauek ere improvisatuak noski. Batetik, Beasaingo Arrano elkarteak urtero antolatzen duen jaialdiko bertsoaldiak izango ditugu. Eta bestetik, Bizkaiko txapelketako finalerdiko bertsoaldiak, Zeanurikoak. Ongi etorri antzerki improvisatuaren hitzetik hortzerara, gaur Egoitza Aizpururekin. Bertsolari gehienak masokistak gara, sufritzen baino ez gatoz txapelketetara. Bertsolari gehienak masokistak gara, ta epai ez zorrotzena geure burua da. Berazean ni gaurko plazara, ekarri nahi genuke freskura algara. Berazean ni gaurko plazara, bakarrik dakart nire mundu begirada. Naizta gatozen berez lehiara, ni pozik noa zu pozik joaten bazara. Urte askotan aritu zen txapelketetan eta plazaz plaza gaia jartzen Egoitza Aizpuru. Antzerkira hurbildu eta antzerki improvisatua deskubritu zuen. Madrilera joan zen antzerki improvisatua ikastera eta egun Bilboko Campos Elíseosen ematen ditu antzerki improvisatu eskolak. Egoitz, gai jartzaile lanak faltan somatzen dituzu? Ba ez, egisa esan da ez. Bai botatzen dut faltan, ni oinatin auzoko jaixetan da bertzota eta joaten itzan da, horrekin baiak horreien naiz da, hori bai botatzen dut faltan. Eta bertsolariak aktoreak dira? Ez, baina aktore izateko parte bat badako bersola isak bebai, ez? Gaixa jarte zegoenean, gorpuztu inbideuelako pertsonaia hori. Zatitxo bat bai, baina uste dut ezin jala hori esan. Eta bizitza zer da, antzerki ala improvisazioa? Bakoitzak aldauen egin dago ez? Bixetatik, antzestetik eta improvisatietik. Uste divertidu hau dela, improvisaua baldin bada. Divertidu hau, errentagarri xaua ez, baina divertidu hau seguro dela improvisauta. Baina, gaurko elkarrizketan divertitzen garen. Venga ba. Aitor tabernaria zara, eta Jone auzo elkarteko kidea. Aitor, zuk urtero apaindu izan dozu taberna Halloweeneko motiboakaz. Jonek esan deutzu, gaba baltza ospatzeko jaia antolatuko dabela auzoan, eta proposatu deutzu taberna euskal tradizioko jai honegaz lotutako apaingarriakaz girotzea. Hau antolatzen nabil, izerdi patxetan, dirua maskaretan, ta kalabazetan, zureak ez du saltzen, ez nabil txantxetan, jendea irrintzika ta euskal dantzetan,
jada izaten dugu Santo Tomasetan, jada izaten dugu Santo Tomasetan. Santo Tomasen kantu festatan garrasi, zure iritzian du nahikoa eskasi, zerbait ridikuloa dirudienak kasi, baina mitologiak aizen bat ekstasi, saltzen duen galdetu pelorre parazi, saltzen duen galdetu pelorre parazi. Nik Amerikanoen morroia dirudit, nunbait pelok lortzen du famarik dirurik, honek mehatxu txar bat orain kantatu dit, reparaz zarra bere sinbolo harturik, nik horren trukoekin ez daukat traturik, nik horren trukoekin ez daukat traturik. Ez duzula traturik ala duzu konta, baina jakin nien naiz uste bezain tonta, zer ospatzen den ez da soilik anekdota, kalabazez apaindu ronkolekin topa, ta gero Israeli egin nahi boikota, ta gero Israeli egin nahi boikota. Israelen txistea kontatu ezpalit, ez nioke aterako berari ezpalik, nik elkartasunean ez daukat igualik, Halloween kalabaza bandera zintzilik, herrian errotua mundura zabalik, herrian errotua mundura zabalik. Hor gabiltz esloganta diskurso esklabo, zeinek nahiko koerentzita aski deskaro, zerekin apainduta zeri eman trago, berdin Euskal Herri zein itxasoz arago, egia esan mundua bildurgarri dago, egia esan mundua bildurgarri dago. Aitor Bizkarrak irabazi du Bizkaiko bertsolari txapelketako zeanuriko final aurrekoa, 649,5 punturekin.
Modu honetan, Aitor Bizkarrak bigarren itzulian kantatzeko txartela lortu du zuzenean. Bermeon arituko da azaroaren 15ean. Gainontzeko bertsolariek Abadino eta Barakaldoko final aurrekoei itxaron beharko diote, bigarren itzulira pasadiren ala ez jakiteko. Nerea eta Igor, ama bakarra den lagun bat duzue, ark ala erabakita. Aurra txikia da, oraindik, eta egunerokoan nahiko komeria izaten du, lana, bestelako zereginak eta umearen zaintza uztartzeko. Hori dela eta behar duenean umearen zaintzan lagunduko aldio zuen, galdetu dizue. Ez dakizue zer erantzun. Nahiko lan dauka bere umea, ta lanpostua uztartzen. Erabaki bat hartu zuen ta ezkarasiko juzkatzen. Saian ninteken bere estresa, arintzen edo puskatzen. Baina arazo txiki bat daukat, ez zaizkit aurrak gustatzen. Zeure kerira ezote zara, apur bat labaindu. Naizta arrazoizkoaz, kontua zerbait apaindu, esan bai esan egiten dugu, elkar behar dela zaindu, geuretik eman behar denean, kostatu egiten zaigu. Baina pentsatu ume txiki bat, eta horrek ze tamaino, estresa igo diezazuke ia laino eta araño. Tribuko zaintza aipatzen gendun, liburuetan eta nio. Ahoskatzea errazago zen praktikan jartzea baino. Kargantea da ume txiki bat, ipintzen denean brabo. Arna sartzeai utzi ezkero, igual zenuke nahiago. Baina antolatzen baldin bagara, denontzat onena dago. Guretzat egun bana direnak, beretzat bi gutxiago. Igor benetan ote garagu, lagun pare mundiala. Ni neunekatu egiten bainaiz, soilik begiratu ala. Iruditzen zait umetxo hori, inoiz zainduko dudala. Lotan dagoen momentuan ta pardela garbi daukala. Beraz pardelak ta insomnioak ematen dizute izu, baina oroitu zeu ere izan, zinen beinola mukizu. Lagunagatik baino ezpada, alegintxoa egizu. Ta azkenean igual umeak gustatu egingo zaizkizu.
Egoitz, bertsozale askok gogoratuko zaituzte gaijartzaile bezala, baina gaur egun zertan zabiltza? Gaur egun nire lana da, antzerki improvisatuko irakasle naiz, eta antzerki improvisatuko aktore beba naiz. Eta zer da antzerki improvisatua? Guk bere izten du antzerki improvisatua eta beba izaten du tekstuko antzerkia. Tekstuko antzerkiak tekstua idatzea dako, gidoia idatzea dako, eta gure kasuan historia kontaiten azten garien arte ez dakigu ze historia kontauko dugun. Sortzen da, iten zoia zen einean. Eta nola ikasten da antzerkian improvisatzen? Improvisazioa antzerki taldetan eta antzerki konpainietan asko erabiltzen da erramienta moduan, pertsonaiak lantzeko, tekstua sortzeko, atmosferak lantzeko. Guk iten duguna da, azken emaitza da improvisazioa. Orduan, teknika bat dau, eta teknika horren alderdi desberdinak landuta, lortu leike historia bat improvisaitea taldian. Eta nolakoa da antzerki improvisatu emanaldi bat? 4 laguneko antzesle talde bat, publikoakin asko interaktu egiten da, publikoari eskatu leike esaldiak idazteko txartel batzutan, eta gero txartel horrei baliatu geinke, sortuko den historia horren titulua irakurteko, edo publikoari esan leike antzesliek bukatu bariko esaldiak publikoak bukatu deixela, dinamika asko jarri leizke martxan, eta dinamika horrein bidez, iten dugu antzerki improvisatuko saio bat, eta antzerki improvisatu izatetik, azken emaitza, komedia izaten da. Komediako show bat izaten da. Naizta antzeslien intentzioa ez izan komedia sortzeia, improvisatua izatiak komediara eruaten daudana. Jone eta Aiza lankideak zarie. Jone, gaur Aiza harrapatu dozu Wikipedian bere buruaren biografia idazten. Norbere egoari aizen bat ukendu, meriturik ezingo dizugu bakendu, Bizkaiko finalista hortxe nabarmendu, behin izan zara baina 4 aldiz jartzen du, behin izan zara baina 4 aldiz jartzen du. Bertsolarionarena eman behar itxura, pixka bat inflatzeko badaukat ohitura, 15 final eta irakurle kluba, neukez badut egiten nork egingo du ba, neukez badut egiten nork egingo du ba. Sudadera urdin bat ertzean 2 marra, honetan serio eta hortan irriparra, argazkiak igota ere barra, Wikipedian berez aski da bakarra, Wikipedian berez aski da bakarra. Bat denek dute ez dut izan nahi normala, sudadera urdina morena azala, zureari egiten aldio itzala, zeurea begitea nahi alduzu ala, zeurea begitea nahi alduzu ala. Nik ere badut aski meritu bertute, Wikipedian ez dut hainbeste entzute,
Babai aixa mesede zeingo alzenuke, eguneratu gabe doa 10 urte, eguneratu gabe doa 10 urte. Eta hainbeste datu zaizkizunez falta, sortu beharra dago propio zeure marka, gero inseguritatez egonda bueltaka, kontua publikoak sinestea data, kontua publikoak sinestea data. Alaia, zuk urtebetetze eguna ospatzeko itxura duzu, eta egun pozgarria izaten da beti. Ingurukoekin elkartu, asmo eta ilusio berriak sortu. Aitor, zuri ilusioa bai, baina nostalgia eta kezka ere sortzen dizu. Eta ez duzu aparteko ezer egin hoi. Aitor, zuen urtebetetze egunak oso gertukoak direnez, aurtengoan bion urtebetetzea ospatzeko festa bat egitea proposatu dizu Alaiak. Urteak poz ditut nik, ta zuk berriz neke, onena badakizu dago iristeke. Ospatu egin behar da ta putz egin fuerte, pentsa zenbat kandela lagunta bankete, igartza jauregia lokaliteke, igartza jauregia alokaliteke. Bizitzeak hori du, urteak kumplitu, beinola ginelako munduan abitu. Baina alde gehiago itxuraz baditu, zu oso pozik zaude, aladet aditu, ni ere bai 40 beteko banitu, ni ere bai 40 beteko banitu. 38 dira, ni naiz ume moko, ispilua oraindik ez dut hain gorroto. Nahi dut denak kargatu gainezka, barroko, ez baduzu egin nahi jendeakin topo, gero oparirikan ez duzu jasoko, gero oparirikan ez duzu jasoko. Enau harrapatuko ni horrek sorpresan, inguruko jendeak entenditu dezan. Baina zuzeunden pozik eta ni perezan, eta zuzendu nauzu sekulako presan, ajola etzaizunik etzaidazu esan, ajola etzaizunik etzaidazu esan. Poz gutxi dagonean, pozareagotu, eta gutxi zero da ba orduan sortu. Etorri zaitez aitorta ez egoskortu, hainbat gauza baitzaizkit zuretzako otu, ardo ta umore ona utzi nire kontu, ardo ta umore ona utzi nire kontu. Festa handiena da gaur egungo moda,
jendea eta globoak ardoa ahora. Ilusiorik ez dut nahi utzi albora. Neretzako agian asko izango da. Zurea ospatzera joango naiz gustora. Zurea ospatzera joango naiz gustora. Egoitz, eta zertan jakin behar da hobeto, antzerkian ala improvisatzen? Gure lan aiteko, oazteko behintzat, improvisazioko teknika da importantiegoa, naizta sortzen duzun historia hori antzestu inbidan, eta zenbat eta teknika gehiago duki interpretaziokoa, asko zobe. Gai jartzen ikasitakoak, bertxotan ikasitakoak, balio izan dizu antzerki improvisatuan? Nik ustenean hasieran antzerki improvisatua deskubriu neonean oso antzekoak izango ziala. Eta ez dia hain antzekoak, jardunak. Bisadia improvisatuak, baina ez dia hain antzekoak. Ejekuzio oso desberdina dalako. Baina badauz alderdi batzuk, komunian dakoinak, edo, ez dakit, holtzan eote utza, ja egon da zauz. Leko ezauna itxezatzu, naizta jarduna desberdina izan. Eta zertan dira berdinak eta zertan desberdinak? Bersotako jarduna, esango geke, orokorrian nabil, baina dialektika badala, osea, elkarrizketa bat da. Bi pertsonaiak iten dauen elkarrizketa bat, edo bersoa fai baten bi pertsonak, kasu hortan. Eta antzerki improvisatuan iten duguna da historia bat kontau. Eta historia hori ez da elkarrizketa bakarrik. Lekuak dauz, pertsonaien arteko binkulua dau, iragana, zela ez da errimatua eta zela ez da neurtua, tekstu gehiago sartu leike, eta gero antzerki improvisatuak guk ulerketan dugun moduan dramaturgiako elementuak dako, historia bat kontau behar duzulako. Esango neke oso desberdina diala. Eta Madrilera ikastera joan zinenean, han bertsolaritzaren berri bazuten, bazakiten hemen improvisatzen genuela beste modu batera. Improvisazio eskolatan dauen jendiak batzu badakixe bersolaritzan barri. Eta antzerki improvisatu barruan, dau impro musikal, esate xauen zea bat, variante bat, eta hori lantzen dauenak bai dakixe bersolaritzari buruz. Eta gaina galdetu doztai, horri buruz, eta interesa azaldu daue, gehien bat improvisazio musikala lantzen dauenak. Nerea, beti kostatu izan zaizu bakarkako planak egitea. Behin baino gehiagotan, egin nahi zenuena egin gabe, geratu zea inork baiezkorik eman ez dizulako. Azken aldian ordea, jarrera aldatu eta zeure kabuz zinera edo kontzertuetara joan izan zea. Bada hala ere, ezin egon handiagoa sortzen dizun beste zerbait. Etxetik kanpo otordua bakarrik egitea. Beldurrari aurre egitea erabaki duzu eta jatetxe batera joan zara igande eguerdian bakarrik bazkaltzera. Mahaian jarri eta zerbitzarian noiz etorriko zain zaude. Jantzi dut nik ipolit bat, tatako ipare galanta, talepoan maite dudan, talepoan maite dudan perfumearen bitanta. Jatetxera eguerdian, ate astunari bultza, birentzako mai txiki bat, birentzako mai txiki bat, taparean aulki utxa. Zerbitzaria hor dago, lanean hor platerez gain,
ez da nigana hurbildu, ez da nigana hurbildu, baten bat noiz helduko zain. Baina badator kartekin, honek badauka sormena, ekarri kopa batean, ekarri kopa batean, ardo txuririk onena. Lagunak ezkondu ziren, niri zimurtu azala, ta bizitza haunditxo den, ta bizitza haunditxo den, bufet libre bat bezala. Bakardadea maitatzen, oindik ez baitut ikasi, milaka plater parean, milaka plater parean, ta ez dakit nondik hasi. Iruditzen zait badela, nire barruan patxada, berdin balio duela, berdin balio duela, konpartitua ezpada. Urdaiazpiko almeja, goraino bete da karta, ta amaitzeko ekarri, ta amaitzeko ekarri, birrazio gaztatarta. Ordaindu eta banoa, berriz zerbait ikasita, noiz errepikatuko den, noiz errepikatuko den, neure buruakin zita. Bittor eta Aitor, bertsolariak zarie. Ezen duen final aurrekoetara pasatzerik espero. Hasi da hurrengo fase hau, eta zuen burua oso fin ikusten dozue bertsotan. Ganbaran zagoziela, alkarri aitortu deutzazue, ez dozuela finalera pasaugura. Iruna bertso, Iparragirre abila dela doinuan, Bittor hasita. Naiz hasieran sentitzen nuen, nerbioen zama hankan, laua bihurtu zaigu bizkarra, behin goruntz joan da aldapan, ta behin hemen gaudela, ganbara edo kartzela, azken 5 bertsoak faltan, irtengo algara biok batera, ta egingo aldugu koplatan. Irtengo algara biok batera, ta egingo aldugu koplatan. Edo bestela puntu ta puntu, zergatik ez dugu amaitzen,
Iparragirrea bilarena, koplen antzekoa baitzen, hasi ginen kuadrilan, ta ez dut nahi lakasilan, 4.000 lagun epaitzen, denek batera deskubritzea, benetan ze txarra naizen, denek batera deskubritzea, benetan ze txarra naizen. Harreran nola txaloka jardun, zaigun bertso zalegoa, ni gerorrekin oltza gainean, ia egin naiz eroa. Kasillako kontrolaan sartuko naiz nola, zezen plazan toreroa. Erregarria bihurtu leikean egongo dan beroa. Erregarria bihurtu leikean egongo dan beroa. Orain bakarka tokatzen zaigu, zer egingo dugu tira, txapelketa hontan ez iristeko, horren urrutira. Hasiko naiz asedan, gustora abanedan, ta pasako naiz txikira. Jon Sarazua imitatzeko moduon bakarra hori da. Jon Sarazua imitatzeko moduon bakarra hori da. Egoitz, hainbat urtez gai jartzaile lanetan aritu zinen, nola hasi zinen zu gai jartzen? Herriarteko txapelketa bat izan zen 1989 izan zen, baizta? Herriartekoa. Eta taldean aurkeztu bihar zian 3 bersotarako gai jartzaile bat eta epaile bat, ondo nabilez? Ni Oñatiko taldeko gai jartzaile nintzen, eta taldea eliminau zen txapelketatik, baina gai jartzaile hori eta epailea hiri aukerie munduzkoen jarraiketako. Eta jarraitu, nik taldian jarraitu nuen, eta gustau xaten taldian lana itxe hori, eta arrezkeo, beste txapelketa batzutan be, ja, urrengo Gipuzkoakotan, eta taldekide izan, eta gero, herriko jaialdixak aurkeztu, eta hola zin izan. Nola gogoratzen duzu garai hori? Ordu arte ikusitako zerbait, deskubriteko sensazio horrekin. Ordura arte, entzule moura edo bersotan ibilitxeko mouan, eske gai hori, hau, edo, gai jartzailea asko kritikau dan zea bada, bersola izan aldetik, edo publikoan aldetik, eta konturak eta za, ez tala hain lan samurra, lan komprometidua dala, formula zinuan idatziz baldin bada, esaten baldin bada, hitzak ze hitz esaten duzun, zela esaten duzun importantzia handixa dakola, txapalketan batez be asko zainketan dan kontu bada hori. Orduan, deskubrimentu zea hori, garai bat izan zen. Eta ze formatu gustatzen zitzaizun gehien gaia jartzeko? Txapelketak, jaialdiak, bertso afari, bazkariak? Txapelketatik guztai esatena da taldian, astian ziar bileri egin gebenian, saioa monta egin gebenian taldian. Txapelketa bat aurkezteko modua bastante robotikoa, izan lehike, tekstua irakurriken dozu, eta zuretik ezin dozu gura beste emun. Berso afai baten ez dut ikusten printzipioz gai jartzaile biharrik, eta jaialdi baten bai ikusten dut gai jartzaile batek beretik asko emun lehikela, gai jartzaile batek aurkezpenetan, ezain robotiko behintzat azaldu lehikela, eta usteot hor dauela gai jartzailean
disfrute handixena, nire aldetik behintzen. Zein da garai hortatik duzun oroitzapen politenetakoa? Garai hortan, koinziduen bebai, sortu gebela talde bat, izen eukana Amaika Bertute, zue bertan zinan. Eta hor, kariño handixekin akordaiten naiz, nik dakit, hastian zihar zan, juntaiten ginen Lasarten garaje baten, garaje handi baten, Andonio Tamendin garajian, eta guk esaten gotzan laborategia. Eta ara joate ginen, eta jartekitun martxan buruan geukan, ideiak, eta probaiten geben, eta buruan dana funtziono egiten dugu bata. Jarten geben martxan, eta ikusten geben, zerbait funtzionau leikela, eta gero Amaika Bertutetik geukan saio horreitan, proba egiten geben orduan, laborategiko aste barruko egun horreik, eta gero asteburuan saiotan probaiteko egun horreitaz asko akordatzen naiz eta kariño handixekin. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diegu zein den euren bertsaldi kutxuna. Zurea zein da? Aukeratuko dut, Aitor Sarriegik bakarka usteot Donostian txapelketa nagusiko semifinal baten 2005an inako bakarkako lan ura, eta gaixa zan, enau seguru, baina itxasora harrixak botaten zabiltz, edo uretara harrixak botaten zabiltz, edo holako zerbait. Eta akorratzen naiz, era bat ziniztu nebela bersoaldia, asko guztau esaten, buruz ikasi nitun, eta ja aztuta dakot. Ongi iruditzen bazaizu, entzun egingo ditugu. Gaur ere, itxasertzean zaude. Esku batean, harri mordo bat duzu, eta banaka-banaka botatzen ari zara itxasora. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Bizi modu hau jadanik, ez dut sentitzen hurbila, azken harria bota dut, ta berantz joan dadila, azken batean kuadro huts, bilakatu da kuadrilla, aitorpen bat duzue hau, zintzoa eta humila, zintzoa eta humila, barraren gainean daude, 3 San Miguel botila, 3 txamarra zintzilik, 3 mutil, 3 sila, nahi baduzue jarraitu, zuen bizi modu hila, baina nik segi nahi nuke, bizi poz berrien bila, baina nik segi nahi nuke, bizi poz berrien bila. Munduaren azkena gaur izanez gero, gauza handirik ere ezin zen espero, oparitan etorri leike olentzero, zeinen garen uneko eta efimero. Datorrena ez daiten izan hain iluna. Hemen denok daukagu erantzukizuna. Herri bat feminista eta euskalduna, borrokatzen bakarrik lortuko duguna. Pixukideak zeate, eta duela gutxi hasi zen zuen arteko elkarbizitza.
Hasieran garrantzerik ez ematen saiatu arren, Igor, zurik gero eta nekezagoa egiten zaizu ametsen utzikeria jasatea. Azkenean berari esatea erabaki duzu. Bateko lana eta besteko parranda, labadora jartzeko beste behin demanda. Bizi zara niretik jan eta edanda, bosten lana emanez bakarra izan da. Bosten lana emanez bakarra izan da. Beraz nahikoa ona naiz lana sortzeko, lana dagoenean ordean ikieto, ta utzia naizela zeharota seko, ezin altzen dun utzi biharresateko, ezin altzen dun utzi biharresateko. Amets hau etxe bat da, hau ez da hotela eta pentsatu lana, berez datorrela. Beraz egin ezazu, neronek bezela, bion alokairua ordaindu bestela, bion alokairua ordaindu bestela. Hori ezinezkoa da, naiz otoitzein kantuz, biak parekatzeko, zabiltza eskatuz. Nik zure antza hartuz, arrastoan sartuz, igual saia gaitezen zuk ni imitatuz, igual saia gaitezen zuk ni imitatu. Beraz nor alperrago behar dugu nork baino, plan ideala dela uste duzu laino, baina pasatzen banaizu izateraino, hautsa igoko zaigu belarritaraino, hautsa igoko zaigu belarritaraino. Aipixu hauek zenbat komeri dituzten, hautsa belarrietan ari da gorpuzten. Ni bezala aszaite kristalak errausten, olaia ez tezu lanigan ikusten, olaia ez tezu lanigan ikusten. Nafarroako bertsolari txapelketan finalerdietan sartuta daude buru belarri. 3 saio izango dira guztira, Agoitzen, Leitzan eta Tafallan. Finalerdi bakoitzeko irabazlea zuzenean sailkatuko da azaroaren 29an Nafarroarenan egingo den finalera. Beste 5 bertsolariak berriz puntuazio bidez sartuko dira. Finalerdietako sarrerak irubebikoitza.bertsosarrerak.eus atarian dituzue eta informazio guztia bertsozale.eus atarian. Egoitz Euskal Herrian badago antzerki improvisaturako ohiturarik? Nik esango neke Bilbon dauela movimentu gehixena, Iruñan be badakit badauela, Donostian eta Gasteizen ez dagot notiziarik. Eta batek programa ikusi eta pentsatuko balu, gustatuko litzaidake probatzea, nora jo beharko luke? Baitu, nik Bilbon emotetut klasiak, Jamin antzerki eskolan, hemen Teatro Kamposen bertan, eta, bertara deitu edo Jamineko web orrialdian badator informazioa horri buruz, eta horremoten ditugu klasiak, eta ostegunetan Getarin emutetut klasiak. Orain talde bat ere edo konpainia sortu duzue, zein da zuen asmoa, zertan zabiltzate?
Bai, beitu, aurtengo udabarrixan hasi ginean entrenaiten, eta hemen Bilboko Bira Kulturgunean ingeben lehenengo emanaldixa, oso ondo urten zan, eta oin oporren ondoren berriro hasi gara entrenaiten, Supituki izena dako, gure proiektuak, eta gure asmoa izango litzake, emanaldixak inalizatia Euskal Herri osoan. Eta aukerarik ikusten duzu bertsolariekin zerbait egiteko? Wow. Bai, esango dut, baina ez dakiz zer. Zerbait egiten baduzue, guk gertutik jarraituko dugu, Egoitza Aizpuru eskerrik asko, eta laster arte. Zuei. Ezetz esan deutzue, alan dabe, zuk zeurean segiduko dozu. 60 urterekin adina daukat sobera, eta batzutan sartzen ikaste askoz hobeda. Egiten zizkidatenak ez dakit zenbat galdera, nire buru osasuna ondo mantentze aldera. Egun batean nahi gabe galdu nuela kartera, ta beste baten etxetik nahi gabe nintzen atera. Seme alabak hurbildu zitzaizkidan esatera, aita sartuko zaitugu erresidentzi batera. Ondo aukeratu zuten residentzia gobela, naiz eta ni hasieran agertu nintzen goibela, naiz eta esan zidaten hemen bazela nibela, aita horrela saltzeko izan behar da gibela. Gazte ipini zidaten dementearen kartela, eta hileak pasatan naizta jarraitu horrela. Residentzian naiz eta jasotzen dudan epela, 3 aldiz esan diet, atera nahiko nukela. Nire amona, bai. Nire ikuna oso bertsozalea zelako eta orduan, pixkat bertsoan aritzen aizen eta unkitzen da eta horrela. Eta gero, pixkat nire familia orokorrean ikuste delako, en plan, euskalduna. Ni nire gurasoei gustatzen zaie. Nahi eta ito hori, eura bertsozaleak izan da, bai, baina bestela. Eta nire ama nire ikila zela bertso gusten esakon, nire ikila. Euskerako irakaslea. Da oso modu ona horrela, euskerako irakaslea dizuterola bereziki pelota eta esaten bali medio zuen. Noa bertso eskola ere ez da gizar eta ja beste harreman bat sortzen da. Eta irakaslea bebai, bebai, goten dira oso pozik guzterakoan. Batzuk alditzen dozkue nozteko guztien saioak eta holan. Hori da. Ja, gero esatzeko esate. Eta nola ezan euskararen kulturaren bahne denez, hori ongi ikusia da, eta gero da pertsolariak ez gira hainbeste ere, eta beraz begionez ikusia da, hori jantzun zara nahi dugu. Nire gurasoak, esateo dela oso zaila hori itea, eta daude superarro, eta nire euskerako irakaslea. Nik uste dut ere jendea normalean, ez denez igualain arrunta, pozten dela. Hori, pozten da. Nire guraso esan nien apuntatu nintzen, eta ondo, bale? Egiten duan guztia iruditzen zai ondo. Osea, ez guztia, logikamente, pero... Bai. Nire familia posik dauz bi bertzotan bertozalien eselako eta
bertso eskola nabielakota. Nire gurasoek ez duten ez bertsoa maite ba, ez importa. Ez dute zer lortu bertsoarekin. Hombre, irakasleek en general les gusta. Bai. Osea, esan gabe, pero ya bakarrik egitearekin. Bai. Lagunen bat egola opari bat oiteko, kanta iteko zerbait esatea gure unian. Igual bai, baina bestela, lo que se dice peloti oiteko, ez. Hori, lagun baten urtea dianean, kartak idatzi beharrian da, bertsuak ikenduta, hobeto geldiketan da. Ez dut pentsatu egia esan, baina ez litzateke gaizki. Nik hori ez, baina bai, gero gauza bantaia, noizbait edo opari bat edo bertso moduan apaintzeko. Nik paga egoteko ez, baina adibidez momentu espezial baten aikilateko urteak ikendu nien bertso bat ikeko, momentu espezial hori, espeziala baita. Momentu espezialetan da. Hori da. Klasekoekin parrandan, atea zeaten, unibertsitateko 2 klasekide, zarete. Tabernara sartu eta modako kantu dantzagarriak entzun bezain laster, dantzan hasi zaiune. Bataren eta bestearen arrimoan. Halako batean ohartu zara ordea, Igor estatua baten pare dagoela, zirkinik ere egin gabe. Sartu garen orduko biok tabernara, dantza baten hasi naiz barreta algara. Behintzat egizu playback larara, uste alduzunik denak dakizkitela ba. Uste alduzunik denak dakizkitela ba. Auskalo zer jarrita volumen handira, saltoka hasi zara gora eta biba. Zuk ez didazu igartzen kanpotik begira, baina abdominalak topeari dira. Baina abdominalak topeari dira. Beste zerbait moitzea alda enbarazu, anima zaite pixkat egidazu kasu. Ritmoa markatzea soilik duzu pausu, belauna ezten zerbait mugitu ezazu. Belauna ezten zerbait mugitu ezazu. Etzaizula gustatzen daukadan patxada, irten behar nukela dantzatzen plazara. Baina ni hasten banaiz naiz kriston pasada, soltatzen naizenean lotzatuko zara. Soltatzen naizenean lotzatuko zara. Zure juerga gogoa goiz partean antzan, eta hemen nabilni horren esperantzan. Baina ondo bazabiltza belaunen balantzan, zu egon olatanik segiko det dantzan. Zu egon olatanik segiko det dantzan. Ni nagoela lotxaz bildurrez beteta, zu atera orduko ta ezin aseta. Segi ezazu zure salto eta buelta, ondo ari zarela uste duzu eta. Ondo ari zarela uste duzu eta. Geure kantu ta iritzi berso rima ta irrintzi, naiz lehenate hoiek itxi jabukaera iritsi, orain trago analisi, zerbait onta zerbait bitxi,
Eskerrik asko lehen bizia diota ondo bizi.